Inork galdetuz gero herriari zein za, ez da soilik lau etxe eta eleiza. Aurkitzeko 11 planeta eskaintza, joan beharrik ez Iruña edota Gasteiza. Arrantza ta eiza, zeruan odeitza, natura ereintza, aditu bereitza. Jakin nahiko bazenu hause da leitza, jakin nahiko bazenu hause da leitza. Argazki guztietan irteten den trazan, ala bazan edota ala ez bazan. Ederra denik ezin da jarri zalantzan, udaletxe azpia ara zertan datzan, jendea demasan, festan eta dantzan, azokan terrazan, zeina txalde pasan. Herria elkartzen da Leitzako plazan, herria elkartzen da Leitzako plazan. Baserri auzoetan jarririk arreta, berastegi alderantz dago erreka. Erasoterantz pasak Leitzaran erreka, Gorriztaran tarkiskil kasik goizueta, sakulu zer gerta, aresotik berta, ez daude gordeta egin lasai buelta. Auzo bakoitzak bere xarma du eta, auzo bakoitzak bere xarma du eta. Plazan gora joan da eta ez alperrik, duen bezala beste hainbeste herrik. Iturri bat osatzen dute hainbat harrik, ez du nahi izan fama eta izen beharrik, ez dakar urtxarrik emarik askarrik, naiz izan indarrik ta iturri zarrik. Hemen ez da edaten ura bakarrik, hemen ez da edaten ura bakarrik. 11 jaiegunta 1000 arrazoi asperdura ez da izaten. Gau batek zenbat ordu eduki ditzaken, hemen ikus liteke dantzan ta edaten. Datorrenak aurten, ez baitu irauten, berriz beste baten, enatorre esaten. Ta datorrenik ez da garaiz joaten, ta datorrenik ez da garaiz joaten. Ondoan da areso erdi pegatuta, iparraldera joan eta goizuta. Berastegi legoke muga pasatuta, uitzi eta gorriti larraunen sartuta. Ekirantzartuta, ezkurra eta beuta, hainbat herri punta ondoan zainduta. Gure herria dago ongi zainduta, gure herria dago ongi zainduta. Gero badago hainbat eragile mota,
Bat da berso eskola gurera jota. Eta urte urren bat dugu ate joka. 25 urteko lanaren borroka. Trenera igota, gertuan dagota, hau nere erronka, ez badu inporta. Horri egingo diot hurrengo sorta, horri egingo diot hurrengo sorta.